Esan aldizu eta hasi garela gabonetako kontzertuen txaiatzen. Esan ez, baino aitu izugu, txabal. Buah! Hoxea, gauna zure atxak, boza. Berita bez datorrela, Faire, eta gaina suspentsate zuarek azkenengoko momentu nabizara, betiko morun. Balda gizue, aurten ere kalean emango dula kontzertua. Ze, kalez kale? Ta hoi noiz izangoa? Hoiti duen? Etortzeko asmotan ala? Ez eskutatzeko. Hau lotxa pasanuna lehengo urtean alaken deikatu zenianean, txabal. Buah! Ni horreaz memelia zenun. Baixarute txingatu, hombre, por supuesto. Bai. Bueno, bai, agur. Jo. Aurten behostuna nafairi paikatuna. Hoxera zontzon kuadrigi dakatena. Rusuan estriptitza galdozulako penatan. Lasai, erret lepo aino kartelaz beteta do. Beatu, aukeran, naxa etxekune striptiz ez arrixaua ikusi. Fermin. Bueno, gero saiak egatxo bat egin dezakegu, Aleluia bat kantatuz gozatuko, Aleluia! Diron aurrian behar dekitxak esaten hasi behalde, edo... Hola. Papa! Aizkiriak zemauz! Kuadrilla, kontuatu altzete? Hau kalenda jo zozua, nondo neska eharra? Beira jok, hilabetiei. Ai, ama, abendu erdila jajan aldeu. Abendu erdila jan urte oso gina enpatxatuta gare. Amagostaldia falta da urtea bukatzeko. Ta zeket jo. A ber, itxoen zazpi, oita bi, oita mar... Hemezortzion gutxi gora bera. Gaur zehunda. Halkain, zeunetan bizi izen ez dakik. Asti hartia motel, bestela zintuen hemen egongo. Arnaz pixetartzean, noa. Ogin hasi aurretik. Hala, segi. Arratxaldeon, nun enbia da putz? Nun ikusi zua alkoholemia kontrola dala? Beko partiekin nahi den? Zein izango emazere da hori, Zeratea? Bate bat bilal da? Mate mamedioa xante. Gaur beste egun, itziarko erregueltan dagoen espektroa. Bai, gabon. Izugarri kostatu zaigu ekartzea. Mailabi aldean dabil jira egiten eta. Beraz, aprobetxatu. Atzak dugu eta hasia ikotxe horren gasoila ateatzen. Egu berri giroan murgilduta, zeharo, espero dezagunzuek ere horrela egotea. Oide gehar jai! Txotx! Koka gaitezen arkain, kokatu! Gaur, hilaren amairua dek, Ta, azte artea. Bai, da hoxe, esan nahi nun ba. Aste artea eta amairu dela. Azte artea eta amairu? Ha? Zuze berezik pasalda. Ez errez? Gaurko are, egun normal, Hai, normala. Nahi sorte txarreko unen zalazantzian hiltzan batek. Ta, ez er pasaltaik. Ez? Nik apostua galdu diat. Zorte txarra. Hau, isilik. Atzore galdu duen eta belare galdukoek. Horre ez dizikusik egunakin. Aste hartiak ez dik ezer txarrik, amairua izan arren. Bai, baina guandik eguna ez da bukatu, Txoak ella, Franco. Eze pasaltzaizue. Ai, ene! Ze pasa? Ei! No hago una cámara. Gaur gure atxuak defentsa pertsonala ikastera joan dira. Neskak, ongi etorri defentsa pertsonaleko oinarrizko ikastaro honetara. Atxua ben, neskak baitu zigun. Txabalita zoine. Ez zarritu, hainbeste bizikleta eta gimnausen egin epetua iten hasiko una. Azteko prest, karatean oinarritutako teknika bat erakutsiko dizuet. Ados? Abi! Orain, zuek errepikatu. Zango? Guapa, uste dut. Denok batera. Orain! Oso ondo. Orain barruan daukaguna oiukatuko dugu. Voluntario bat? Ba, zato. Arnaz hartu. Eta pentsatu gabe ateatzen zaizuna bota. Lotxari gabe. Zaisa motorra! Barkatu, hain besteko emozio jarri jo deskontrolatu inaiz. Si. Orain,
Bigarren ariketa bat aztertuko du. Oraingoan, gizonezkoen parteri sentsibleenean zentratuko gara. Beko partiekin nahi den? Zein izango emazere da hori, Eraso baten aurrean ezin dugu begibistatik galdu gizonaren hankatartea. Kolpea hortxe eman behar dugu, zuzen, barrabiletan. Voluntario biero deso? Bai. Ondo da, zabaldu hankak, kolpea aztertuko du. Baina ez itxi hankak. Jo bildurra bat, temate baiazu? Ondo da, alderantziz egingo dugu. Zu saiatu zaitez niri hankartean jotzen. Joixe bildurra! Ondo inaldet, Mai Carmen. Jarki, Mai Cruz. Tal, titulua hoi jaso beharra dau. Titulua! Alde nire begibistatik! Jesus, gizona, kostako zaizu gu bezalako bi ikasle fintopatzia, Titulo gabe arkia txeuden, Mai Carmen. Ozeman? Oraingoan ere gure atxuek ez dute hasitakoa amaitzea lortu. Isilikio nahi, hankatarteko arbat jasona ez balemek. Txotxolo! Ui, hobe izango dut gaur ahorik ez zabaltzea, bat pare. Arratsaldeon, gelitu motorra. Arratsaldeon, nun enbia da putz? Nun ikusi zu hau alkoholemia kontrola dela? Usi da desgrazixia. Auskalo zedan, Guantanamora erungo gaitxue? Juxo! Barkatu. Autoren dokumentazio eta asegurua. Bizkor! Zasmauko eta da behoin guri multia hartzeko. Esan dotzut, harinek jartu duzula revueltia. Sigur, radarra egala. Egin ditu konprobazioak, eta hoxe da zuen fitxa. Astelenean, 2 stop errespetatu zenituen. Asteartean, 3 semaforo gorri eta 2 zebrabidetan gelditu zinen. Xedan lotzia, kriminal baten Andria naiz. Zenbateko multia jarriko zuen. 3 semaforo gorri, 2 zebrabide, 2 stop... Karneta kenduko estazue? Errespetatu dituzun arauen batuketa egin eta gero... Urdaia azpiko bat tokatu zaizu! Premixua? Zino sinistu! Zorionak, jauna. Segi aurrera, ondo izan eta bidai ona izan. Ikusi, aldezu ez espertia, urdaia azpikua? Alkain, suerta kontuik ezaiatu bazpare, Txoak egia diala. Bai, zea. Ba, nahi izan diate, amairu bak zorte txarak hartzen dula, eta gafiek ebai. Ze gafeta, ze. Gu hemen laua bakarri gaudeta. Ditu, egin aldi da zue. Egi zein naiz. Ba, niri batzuk mala deitzen ziate. Mala? Zizena. Baina beste batzuk partatu. Mala, partatu. Bai, Alkain, bai. Gafe mala partatua alegia. Zea, rayo. Mala partatua. Ez galdetu nahi zeatik, Intentzi jaunak balima zatoz, aurrea. Arreineko Eloisa. Zein du. Lorak, behandako die. Klabeleinak ondo konserbatzeko paperak kendu eta uretan sartu. Taspirina botatzen magatu, da ulten, tio.
Karamelu, Ez du lantzako. Apera genduta hauan sartzea komen izatea. Ta aspirina atze bazu, dagute. Eskerrik asko. Tronko. Zer hatea? Bate bat bilalda? Mate mamedua xante. Zer xante naizea? Amantza kolorea jok. Tanik etzizkio ate ose. Ordun? Beste batek? Amak! Hemendik aurrea. Ganau hau bezala loen biarkoet. Ikullun. Ara, bai krabelin politiak. Uretan jarriko ju ximeldu aurretik. Aitare, uretan jarri berko zu, simeltzen hasita dauta. Ze, atxa? Lorei alergia? Ganau guai? Ganau ez, adarrai. Ez da izango. Amak? Ordun. Zeinekin? Tarjetan igual jarriko. Atxa, ez da izango zuk pentsatzezuna, Guan txikusiko deu. Eloisa, 10 urte elkarrekin. Eskerrik asko. Asteazken arte. Ota herre. Andele guazeman. Ai, andele guazeman. Guantzen mankeko sintonia gure koluan kantatzeko modua da, ba, Baina, zu flipa oitezu, baina zartzea kontuatu horrek ez du lan letra ikeo. Almako jo, letra neska. Ia, katzu. Ze? Ikusi zuzerako guandixera karren kainez. Zagarro zuzartzen da horrek. Ara, nire, orfeiko debedian onduan gordeko de pa. Ta, Fermin, ze kantu aukeratu dituzue kontzertuako. Repertorio de kategoria ja. Horra mari domingi, begira horri. Gurekin nahi duela, belena etorri. Zaitu, zure. Bueno, vale. Ama, eure jasiko etxian. Bueno, dure. Ara, bagurian, beti onda kanturako tradizioa, Zeusara hemen deserto de bakarra. Bueno, latzaizu numiai. Horrek ez dauketa kanturako ahotzik. Aizu, banik jokinen grupuan eiteitut, koruan noizian behin, Han, jokin izangoa, zede batzukin dator. Azkintxan ikusi nahi dunean, o jefiak ordu ez da sartzeko... Hemen sartzea da, JR. Te hai bildurripe, beste txilgor bat indiar dianeta. Ze, jesu ez namosola. Ja, barruk arintzen. Baita ja? Azkazabak mozteko. Arrimau zaitez pixkat, mosola, hotzaikeuta. Behandu zatoz, Eloisa, behandu. Muskertripak behatzen jartzen haitu naiz. Zatoz honea, Joselito. Ta, asteazkenean ze jarri bizu beratzen. Asteazkenan, aztagit. Zer librua izea letzen? Olaf el Vikingo. Zer da? Buru naharra ikusten horietako bat? Bai, adarrak galantaskua gaine. Ama, zuri ze lora klase gustatu zaizu? Gustau, kardua. Baina usaia krabelinana. Ama, asteazkenean zein behar dezu? Kalea, hetxi, kontu txiki bat zaukanat konpontzeko ta. Konpontzeko? Ai, oe kontuk. Hoe kontuk? Bai,
Obrakama berria hasi behar de. Baina, no solo, zea izea. Oain, agirretarrakin pentsatzen. Eta errekin. Oi, ama, zein da JR? Eta nun ez dautu zen dago? 10 urte, ni engainatzen. Ara, ze jartzeun. Eloisa, 10 urte elkarrekin. Eskerrik asko. Asteazken arte. Auta erre. Jose Ramon, armateikoa. Armateikoa? Kapentia. Masala. 10 urteia eskopeta erregalatu ziazula. Ta ordu eskaostik kartutxo bila Jose Ramonen ajuten naiz. Orduan. Bai, Jose Ramonen klienteik finena naiz ta horrati bialduko zituen krabelina. Ze pentsatu eso? Ne, ez joaken, etzan ura nahikoa. Ai, masala! Zuen munizioari batazeite honik tiroik onenak. Ai, masala! Masala! Una pasta was in man. Ordu ni alaiz gafia, suerte txarra partitzen nahi dana? Ba, gentia gala esaten dit, bai. Ta hoi ikasi ditek, edo zer dek, afizioa o ofizioa, o... Suerte txarra, bestek ez. Ta hortaz bizi alaiz? Kontratatzen manute, bai. Kontratatu? Bai, ara, norbaite beste norbaiti sorte txarra opa badio, ba niri ditzen zidakarren onduan eoteko, eta kitxo. Handik soldata irabazi, eta besteak suerte txarra. Ikusten? Eskerrik asko. Zea. Gabon eta ongi etorri oaingo txirritak saiora. Aste honetan, makina bat lan egin dute gure pertsolaritzaren kimu berriek, eta bisita berezia izan dute gainera. Ikusi nahi alduzu zein egon den akademian? Onats irudiak. Neskamutilak! Zuzer! Izugarri kostatu zaigu ekartzea. Mailabi aldean dabil jira egiten eta. Beraz, aprobetxatu, txandaka nahi duzuena galdetu, eta zaztu izarra handi baten aurrean zaudetela. Ostras, zein da hoi? Ez dakit. Eta, nola hasi zinen bertxotan, baino? bai, zo, jaingo bende bazarrete 2000 izan Amerika eta antze bakarreli joate inori izena, izan eta antze azun izan, aina gautu dut eta nauni. Baino, zein izan dia zure bizitzako bertsolaririk garrantzitsuena? Galdera zaiego, bertsolari handinen izan dana ati zenbelar izan dela, da bere hau zan ati Sebastian izan zo. Eskerrik asko. Zapa, oitzu zehazua. Benetan bertso klase argia eskaini die Mainukortak gaur gure gazteei. Ikus ditzagun bere laguntzari esker gure gazteek egindako aurrera pausoak. Kimetz, kanta iguzu aste honetan egokitutako abestia. Nahi gustatzen zai Sofia Loren, takuago brasileñak. Zuak ez padu zuri hartzen joan den naiz bazarrira. Harrigarria! Bete-betean harrapatu duzu teknika. Orain zu, Olatz. Triste bizi naiz eta hilko banintz obe. Ya lo creo.
Gure gazteak, mainuren bekain dantza ikusita dagoeneko jabetu dira dena ez dela kantua. Gorputza ere kontuan hartu behar da. Gorputz espresioaren esanahia ikasi dute. 1, 2, 3, zutik aurrera. 1, 2, 3, mikroa eskuak atzera, burua makurtu. Poltsikoak, 2, 3, 4, mikroa atzera, aurrera. Osk! Aurki ETV baten... Starring Maixus Labores. Sincro starring Pilartxo Puntxun. Kontrako starring Florinda Txiki. Beti pronto starring Maria Xos! Aurki ETV baten modistila. Pilotazaleok, gabon dizuela. Hemen txagetuzue berriz ere aste honetan ETV kantxa saioan. Egu berri giroan murgilduta, zeharo. Espero dezaguztuek ere horrela egotea. Josean Tolosa, gabon. Behon deiala, Xavier. Ze ekarri diguk gaurkorako? Bueno, gaurkon abizen arraroen duen pelotarin radiografi ingoiu, Xavier. Txafe, agian? Ez, Juancho Koka. Juancho, Kokari buruz, zarituko gara orduan. Bere xelebrekeriak, bere keinuak ikusi ditzagun momentu batetik bestera, hortxe ditugu imaginak. Bai, Juancho Koka. Hemen jota kantez dijo alamatik, Kisiera, agian. Bai, euskalo. Hortxe dugu, beste keinu bat, juezari zeharka begira. Bai, kanpo niongo atxik, esatezio. Hirugarren keinu hau. Bai, hemen amak agua oxigena da botezio, eskunda, keixuzeok, Ideziok, amak. Eta keinuntan arriskutsua da, hau. Bai, elbi ezpatimak kukaratxa, holako bitxo masartzeko, arrisku ezekak. Bai. Ederki, hoxek Juancho Kokaren keinuak, datuak, eta datu sobreimpresionatuak ere baditugu, Juancho Kokari buruzkoak hemen ditugu. Abizenarekin broma egitea erresa da. Bai, Maradonan launedek esatea erresak, eta pelotake ondo mozte izkik esatea erresak, hartu nahi du nantzako. Baldu, Juancho Kokak partidu gogoan garririk edo. Bai, Koka taberna eta raiita zeharra. Ba, oso ondo, oso xelebrekeri ikaragarriatuko hori.
risketo zalea du. Bai, esku naranja guztixik eta geho bakik pixeitiko garaien pelirroja, manteik. Ederki, hoiek, Juancho, kokaren datu sobre impresionantu hoiek, zuen pantailatan ikus dizek zuenak. Eta, bueno, earki gatxik enpresak ere badu, zer esanik egu berri garai honetan? Bai, ni egia esan askotan fijatzen nok eta pena mateziak urtero gabona pasetak geho, 30.000 pilu baino gehiago basura gotetuk. Alpera perrik. Zakarreta, bai jendek erabitzitxik eta geho basureta botezik. Penagarria duk hori. Bai, eta earki gatxik enpresa naturan aldeko atzeok, eta horreatik plastikozko pinu politagoa, eta diu, Xabier ikustek emezela. Oso polita, pilota zale. Hementxe duzu, etxea pilota zale munduaz girotzeko aukera aparta. Bai, olentzeron regalik azpin utzi, eta pelota giron bizitzeko momentu unkigarrik, baina hobeik etzeok. Earki, baina ez da hori, gure eskaintza bakarra, Josean? Aurten enpresetako eta aginaldo txiki bat, eta hau, Xabier, ondo iruditzen bandi mazaik. Oso egokia iruditzen zaidak. Eta magina produktu bazezkau, ikuste dut bezala xestoa dek, garrantzitsua, gero behin xestoa bukatutakon, zintzili jartzeko adorno bezala. Oitura zaharra duk, Euskal Herrian xistua zozketatzea. Bai, eta xisturako egokiak diren produktuak tartekatu ditugu. Bai, musika hartzeko, aurrena Pampila dutzen musika zekau. Izango duzu, pilotari, abesti gero, karmangarria. Idiazabalgo gazza de bazekau, beltza de gaina. Bai, egokia baita ere xestuan sartzeko. Ardo pixate bai, gran begadek, ardo egokia. Eta pasadan asteko txerrikumearen ondarrak, bai, York, 550 gramo, bertan. Tolosako baharrunak ebatzerek hemen, ikuste zuen bezala, olkikin jateko egoki dituk. Baita ere hemen turroi artean alperri jatzen diren almendra txuri horiek. Bai, geho bazezkau, esparragok bai, naparrokok, Zaintzuriak, bai, mendabiakoak. Eta bukatzeko, Josean Tolosa, produkto izarra. Bai, Fuemaioko konejo, laben eosita oso goxoa izatekau, pata batzuk inda jarrita, ikiara garriko goxoa. Labea sartu eta hortxe gozo askoa geratu daiteken Fuemaiorko konejua esperientzia handia dugu, Fuemaiorko konejoakin. Konejo laben da saltxan. Ederki, eskerrik asko, Josean Tolosa, eskerrik asko, earki gatxik enpresari. Iri Xabier. Eta pilota zale, datorren aster arte, izan untxa. Egon gatxik. Aurrekoak asolidea izan dek. Nik ez dea sinisten itipo baten ondoan jartzeatik suerte txarra ematen diokeni. Sinistu zak, alkain. Froga ingo diau. Adi, harri ebe onton. Opa, pagadi. No, bueno, ez da ze pasatzen. Tipo gaina majoa mateu. Bueno, ez da? Apai, txen, arazo tekniko bat, barkatu. Mikrua, ez da da. Eskerrik asko. Bueno, ¿ves? Hoy arazo tekniko bazarrea, así que ez preocupatu, Mira, ez que se zaio. Tipo un café bada. Iraola. Zemau zeuna, Iraola. Ondo, guardik ordu eta jekino goietik eta ondo gozalduta. Alkain! Lasai hain ere, arazo teknikoa konpontzetio bitartian, Joseina, piztu bombilla. Gabon eta ongi etorri Euskal Kantzino honen asaio ontara. Zein da Euskal Herrian kimika gehien duen bikotea? Josu Jon Imaz eta Joseba Egibar? Darko eta Nijan? Ez jauna, Epelne eta Larrañaga dira, eta bere singela ekarriko digute, zuzenean Kupela! Gertakizun polit bat behin Asturiasen, ez dakit guztiekin gogorako naizen, lagun bat eta bilak andregin hain zuzen, sagardotegi baten afarila baitzen, numero dotoriak ikiusi ginuzen, Kupela, Kupela, sagardoen hotela, Kupela, zaindu ezagorrela. Talde bat osatu zan mutiltan eskatxa, trestan pasa nahi zuten gurekin arratxa, tragotikan tragora zen nolako martxa, sagardoan da galte apizilo latza, gehiagi edo
kontatu digu, grupua dakazula. Bai, denazk deitzen gea, eta idurrei maketa kartzea etorri nahi. Beio, nio Orfeoiko direktiba nau, eta jente gaztea behar dugu, Zea, bosea. Baritono, tenor, pitzikato... Bueno, utzi pakian, Zuk ez da kasik. Proba ingo deu, nik tonu emango dizu jokin. Dindandon, dindandon. Dindandon, nago berria, hostia! Ontsa ulertzen dut, idurrek etxen aben koru zuen grupu. Bia sortzitan parrokian gehiatuko ega baita, sose ingo deu jokin. Guai. Baina gu ez algea bilar lokalian gelditu peinakin. Peñarik ano bersolo ja zuen grupoko, alda? Ala, bueno, guazen kuartoa zedia gaitzea. Paso azte, ez aldegu entzaioen bihar. Fermin, hori jokinen kontu hori, koru zartzekota. Benetan ezen duen esan guzta. Argindarra €1. Telefonua, 90 euro. Gasoila €1. Kapen riau, trokolas! Zer da, nausi? Zer dan? Zibiliaiz, loria gasoiakin erregatzen, edo? €1 faktura jatu zaida? Gasoila garesti ota? Berriro lehongo, Ne kotxe hartutak parranda jute holi maiz. Bai, izane, zure kotxeak Ernesto jan aurreko baino gehiago txupatzen, nausi? Hau eztek martxa, etrokolas, zeo zein beharra zekau. Zeiz, pentsatzen nausi? Hartzak dugu eta hasiai kotxe horren gasoila ateatzen. Baina nausi, hoi lapurta da? Ta, gasolin egitan kobratzen digutena zer da, misarik orden ja? Hasiai. Jip, tiro harra, azkaltzea, adio. Joaquin, jo. Jai, mutu bai. Jepe, Patxi, ze zeukan ba? Radia horia, trokolata, juntakulata. Patxi, beti hori. Ta transmisio korrea, €600. Patxi, honek itxok arrankatzen? Noizien be kotxein gasoina bota barratzeok, Aiziekin ez dituk ibiltzen. Ni depositoa beteta zegoalakoan agauan ba. Bai, baina bakik, kotxe moderno hauek Ernesto horre baino gehiago txupatzeitek. Nahi izan ezkeo, gu gasolina baukau, Bai, ta gasolinde gila baino merkego. Hala, venga, bete, baina, gaurko data. Biena. Gosk! Banetzako, penalti izan nuan. Penalti? Zola ikusi bere buru eta zula. Arbitroa pita gintzian. Bai, kabroi pito hauan. Azkar asko sartu zula pito hauan, da, klaro, geho jendian botan egizatea. Nik eguztua botako niokean. Lemazteak. Emaztia bota hauan? Eskuartan nokan gara-gara botan nahi niola, baina gara zigintu lemazteak. Zer lehen zuten, oze? Ez zito, mentzuten, mutu egi. A ber, hola? Hola, bai. Hartu gehiago pote bat? Estarri lehor-lehorra zaukat. Ez hau zeia taberna. Egun kroketa duena, de put mandere. Jon? Euskaltelek iragartzen dizue, Jon itzalita edo koberturaz kanpo dagoela. Saiatu beranduago mesedez. Ez di belakuan hasiko beste laun bat Euskaltelen. Euskaltelek iragartzen dizue, Jon itzalita edo koberturaz kanpo dagoela. Saiatu beranduago mesedez. Boste horretan maio eta dio. Jakin izan manu, tallerren ordez gasolinde jarri dernun. Tani, ekargaute esango nintzen. Bai, erratzan, zea. Kaixo, Patxi? Aste bukaran kanpoan ikua eta rebizio ingo altzeniake. Rebizioa? Aurreneko behiratu gane arkiza dela esango nuka?
Ni ez, patxi, kotxia. Ta zurire komunikulitzai zaizuke barre bisi joitia, Zer du, bane kotxiek? Zue kotxiak ezarrez. Aspaldi hontan gizendu intzea, ez da? Gizendu? Trokolas, hasiei Drakula baino bizkorro, gasoila txupatzen. Aizu, patxi, zesan behar nizu. Baina, zea idoi? Zeaikoa ba, lanian, ez da ez ikusten? Lanian? Bai, gurpila puzten, nahi da? Gurpila puzten, Bai, izan gurpil horrek haize asko galtzezun, eta... Ara, momentu batien baldakizu ze pentsatueten? Zer? Nahi lapurretan aizinatela? Gu lapurretan? Ja. Ta gurpilak horti puztutzen baldin behituzue, nola itezue gasolina depositua sartzeko? Tubo eskapetik. Ja. Pani, monja. Trokolas, atea tuboi hortikan derrepentian, ertzaitze ditzen ez bali maezu, Lasai, makumia, bueltatuko zeu gasoila, lasai! Bai, baina nahi gasoila tubo eskapetetik ez kontu korrontetik sartzeigate. Zema naizu? Nere kontu korrontia gurpilak adina puztu arte. Oh. Tamar. Garen horretamar, holando. Bota beste bat. Ia. Puta zoria! Gosh! Ni padre. ¿Qué carga? O pelikula harra, casi, no? Motel, casi. Ez du txapa, Ez eso, zine izanten ditzen. Kasi no? Bajaro. Xaron ez da negin? Bai, oide. Hartza? Oida. Taberna sortu horretik leheno neskakin donolki horrekin jaleo izan dit. Epa. Emaiok bere, meziduna. Eurra. Konforme, amaiketan orduan gehatuko batxona faltzea. Eso, Bai, konforme, eixen berkatu. Barkatu, ne baso erdien unda. Ni baso erdien hemen. Nik ez dira baso erdien hartu. Mai gainien, utzi eta... Ikan gogoan seguru, nik hemen utzi ardua mai gainien. Ez zitxok hemen bezarre milioik. Nik ez dira teze hartu. Konforme, utzia paken favorez. Eta nik ez dira teze patuko, ez baso erdik eta ez kaka hosteiek. Paken. Guaintatuko golki hau. Ikan gogoan seguru, Eo hosteiek. Torreonea. Baso erdi. Ondo, padio, no. Eman gardio pizkat, saltsak egin gardio. Gure estilo, ze hautan. Oda, hau patxe beste. Hartza da patxe beste egan. Ramona, gire pelukina, mentzakak. Ez esatek. Nei, hori esateziak. Apak isi. Ni ez zait, arratu ja o erbinu dea, I. Amaiketan gehatuko bat orduan afaltzeko, bai? Bai, Barkazak. Aizu, Ramona Gerrak pelukina mendoka hau patxe beste. Nei egin porta. Pelukina menda. Bueno, esate jo, xausara hartu jola buru gainien. Pelukina, ez dakiz. Zer hozte importatzen, nik hau patxe beste ez diat ikusita ez da ikusteko gogoike ez zekat. Utzia paken favorez. Atxo? Bueno. Zesan ere pelukati. Pelukinak, Hau patxe beste eta aztea. Ikusiko, eta auto patxe beste ikusiko. Pelukina. Izozki guztiak ez direlako berdinak, badakizu, Frigodedo, bombonelau. Gaur beste egun, itziargo errebueltan dagoen espektroa. Errebueltako neskatoa. Gabon? Bai, Gabon. Zer modu zaude, Hilda, nolango nahi badani? Ez da konturatu ere, hoi buruan erea. Esplikatu jozu gure ikuslei, zer egiten duzun, itziargo errebuelta horretan? Ba, autostopitzen ote nahi. Dedo? Dedo? Makina bat aldiz egindakoa naiz ni ere, inguruko jaietara joateko. Eta, geratzen zaizun horbait? Bueno, garai batean bai, baina guain batez. Gazte guztixak 160an pasatzen dira errebueltan eta ikusiren hau eitzen. Paruan gelditxuko nahi martxa hontan. Reklamore bat beharko duzu, agian argi fosforiton bat, edo? Ke ba, dana probaudet. Periodikoan dean utxuso jarri noan, baina eserrez. Inorka ez ditzkazu ikitzen. Latza, zure bizitza benetan? Pentsatu duzu lana aldatzea? Uf,
Igeldoko Casa del Terrorren bilabete pasan itxuan eta nahikoa izan zan, Gaur egungo umiak espektrua baino beldurgarrexagoa dira. Hainbeste urte kurban pasa ondoren anekdota ugari izango dituzu, ala? Bueno, joan zan hastian, kaminero portuguesa gelditu zan, eta zenbat kobratzen noan galdetu zian. Kobratu? Ez dut ulertzen. Ai, Dani, txapela txotena baino motzagoa zea, Ai, barkatu. Baina bakizu, guain kanpoan itxen daunotzakin eta kamiso jutzien, kriston harrapatu dut. Patxarrik ez da zuikuko pixka berotzeko ez da. Ez, aspirina batut, nahi baduzu. Bueno, besteik esparo. Tori? Ondo etorriko zaizu, benetan, Datorren astean, hemen izango gaituzue berriz hemen pestegun. Izan ere, itxasoak olatuak isurtzen dituelako. Eta nik, firinfarango publikoak baino pazientzik gehiago dudalako, hemen bestegun datorren astean. Hobeto? Nahizu kafeska bat? Bai. Baietz esan dut. Jode, Dani. Aizagi, horrek siniste aldek amairu eta Madrid hasi joiten. Nik zakiat zerrin gafen aurka. Abait, zer? Buelten sistema. Hori. Bai, ire buruai, bueltak ematen hasi, amairu betetzean, orduan txasendatuko aiz. Hasi. Bueltan nik kontatuko izkiat. Zez, ba. Nik butzako iat. Ezet. Ta nik ebai. Hala, hasi, 1, 2, 3, 4. Kasue bakizue, biali bildurripe esamesak, zazpi, bat-batea, ube bikoitza NK, utxunea utzi, eta gehien gustatu zaizuen esketxan izena... 8, 9. 10. Eta Emilioa nahi balimazue, bakize, guazemank, abildua eitb.com-ea. 12 eta 13. Honek gaurkoa indik, guazemank! Toma, faltzuak. Katainak, katainak. Esan aldizuet, gaurre... Nik hauko, Orfeko, teu edian onduan gordeko. Ei, Dracula. Zea. Trokola. Eskuartean neukan garagardoa. Bota nahi izan niola, nahi... Emaztia bota guan? Euskaltelek irakartzen dizue, pagatik berriro ere testua bota beharko duela. Emaztia bota guan? Bakatu, puto cuarto gora. Zaize muturra! Lotxarik gabe. Oina gauz, kindiet!